arma honenean, espero gabe baino eguna iritsi zen azkenean. Eskerrik asko noski Iñaki, eta bion izenean, omenaldia berez goxoa izaten da gehienean, baina oraindik goxoagoa norbere etxean denean, norbere etxean denean. Dirua biltzen hasi zirenak, Goierriko udaletan, biok ta gehiago batu gintuzten, bertso eskola batetan. Gehiago ere aurkeztu izan dira beste batzuetan, kanpo aldean olako hotza egiten duen honetan, izeberraren punta geragu, tori zorionak bueltan, tori zorionak bueltan. Zoriona berriro, eta esan Arrano Kultura elkarteen izenen, berak ere menaldi honetan parte izan edola, eta 8etan Arrano parek jarraitasun izango da menaldi.